700 kultura ezberdin desagertu dira historian. Esaten dutenez aurrea bidea elkarjan horretan oinarritu da mendetan ziar. Beraz ez larritu izan jakintzu orpua eak utzi aurrera bideari. Jarraitu eiozu asko dakienari, behingoz utziozu balda izate hori. Gabiltza hainbeste nokagu, zer gagu, euskotarrak gagu. Ez dela eoki egunak ematia, zilborari begia munduan zentrua bagina. Ez dela zilegi insolidarioa da, traban ibiltzia ezberdintasun kontuekin. Diru kontua dela autokonplazentzia, atzeak hoia txokuan bizitzeko gogoa. Gabiltza hainbeste nokagu, zer gagu, euskotarrak gagu. Ez baitaztu behar kultura guzti horiek, zirela traba hutsa delako progreso horrentzat. Ez baitaztu behar 5.000 kultura desagertu horiek, ezin dia okertu ikego.